Orain ikusiko dugu argazkiak sarean editatzeko online image editor programa nola kudeatu. Horretarako, gure bilatzailean, kasu honetan Googleen, online image editor bilatuko dugu. Lehenengo aukeran klikatuko dugu, eta programan sartuko gara. Lehenengo pausoa, itxuraz moldatu nahi dugun argazki igotzea izango da. Horretarako, 3 aukera ditugu. Lehenengoa, gure ordenagailuan daukagun argazkiren bat igotzea. Horretarako examinar, gure karpetetan bilatu, eta abrir. Bigarrena, interneten dagoen irudi bat igotzea izango litzateke. Eta 3. Guk nahi dugun koloreko fondo bat egitea. Kasu honetan, interneten aurkitutako argazki bat igoko dugu. Horretarako, irudian dagoen lekura jo, helbidea kopiatu, eta gure programan itzatziko dugu. Kargar, eta bagaude prest nahi ditugu moldaketa guztiak egiteko.